eta honek iziarrizko emozioak sartzen dizkitzen, eta hau Ibekin sartu nintzen garaian, hasi ginen, bera gazte-gaztea, nahi zuela esker baetien jokatu. Eta, bueno, bere gurasoak, aita eta amak galditu zititan, niri posibleko nuen pixkat okupatzia, eta hartu nuen egia benetan nire semea bezala. Orduan nire semea Kalifornia joana zen. Zure semearekin lortu ezin izan zenuena, alegia, pelotari izatea, xalarekin lortu nahi zenuen. Bai, zein eta nire semeak 10 urtekin ez dakit zengatik utzi zuen pilota, eta nire disgustu handia sartu zen. Golfian deliberatu zuen jokatzea, eta etorri zelaikan, egia, benetan semea zela izan zen etzat, amodioz, eta gero banuen ere, nire jakitate hori norbaiteri eman beharra, eta seme bat bezala, eta uste dut berak ere ara sentitu zuen amodio berbera, lanian gogorki haitu zen bera, zein nik mandatuak ematia ere zen, baina nahiko lan egin ja, askotan urtutare bai, eta segitu zuen. Estaten duen bezain gogorra da? Bai, oso gogorra da. Ez du ematen hola, baina gero frontoian barun entrenamendu oso gogorrak egiten ginen, eske hori ere behar nuen, enuen ezagutzen, eta panpi egin ibilita, pixkanaka ikasi nuen, pixkanaka, eta ordu asko pasatu ginen gantxo, nola sakatu, eta azkenean dena ez. Gantxoa, ezkert, hala. Biratu gopuz hori, hola, bai. Hala. Biratu. Oidek. Kumilat, hala. Hala. Sartu. Oideki, gaizki bali mada, muitu hankak, heldu. Hala, sartu. Oidek. Zortzitan azten ginen, amekak eguerdi arte egiten ginen lana. Gantxok eta besteak eta sakak eta goziak, gero bazkaltzen ginen, askotan, esaten nuen nik sosa irazten dutela ikan ordainduko dizut, eta askotan etxean ere, bazten ginen demorak, eta gero, bazkaldu ondoan, egiten ginen sola, egiten ginen taktiko guzik, gero. Baina igual, azaldeko lauak edo bostak arte, unez, zuen profesional janeko sartu buruan, eta nik itzin, eta berak entzun. Guain hor behar duzu sartu edo utzi, eta askotan hola asko itzi ginen, eta berarekin hori ikasi nuen, Nuen kontra jokatzen zuen. Bai, eta aurrez jokatutako partiduak aztertu ere egiten zen ikusten? Bai, ze kontrari nun jokatu, eta gero hor ikusten bari duzu, bere ezkera ez du hainona, hartu pelota, biskoak biziago, eta... Jan askatu, bere maizuz, baina beti kontent. Garaipena lortu du debutean Xalak. Sakea bai, ongi indu sakea. Baina gantxoz eta airetik eta zenbat utzituk sartu gabe, Beira eta sartu gabe, zenbat utzituk? 5. 10. Behintzat 10. Sartzekoak 10. Eta 20, 22, sartzeko modukoak ere bai, Así que, urengoan, baki zain, sartu. 5 edo 6, iburuekin. Janeko, 10 sartuko nizken nik. Guain, zaharrean. Así que... Eta noiz konturatu zinen, xala pelotari handia izan zitekeela? Segidan hartu nuen, zein eta begiak zorroz zituen janeko pilotari intelienta zen. Nik bakarrik ikusten nuen bazuela doai berezi bat laneako, ez? Laneako. Banakin seur, lanekin zerbait egingo ginuela. Eta esaten nion beti, ez bakarrik binaska, ez binaska, egun batean buruz burure iraziko zu txapel bat. Eta bai, eskorare bai, eskorata. Eskoraz ikasazak eta egun batean eskoal telebista. Orduan, zuk ezenekien euskeraz? Urratzen nuen, baina lekuineko euskala, pixkat diferente dago, eta... Entrenamentuak eta egiten eskoraz, ara egifta. Zetako gaten ninduen, egun batean eskoal telebistak etorriko zaik galderak egiteak, eta berduk erantzun eskoraz.
eta beti, eta lehizak, eta hola, eta lehituz berak intzun lanak gero, eta gero dena kontent, ez? Guain mitzatzen duela ikaren iratitan, Euskal Telebistan mitzatzen duela, nunbeitan bai pilotari bezala ikuste dut, baina Euskaldun bezala ere bai, eta hori guretzat garantzi ederra da. Zure izena, Ips Salaberri da, baina pelotari moduan xala zera. Eta mundu guztiak uste du abizenetik datorrela, baina ez nunbait. Pampik asmadutako gomen da. Bai, Panpirekin hitz egin nuen eta ikusi zuen Xabi eta bere izena... Xabi izen eta Laduz. Xabi Laduz. Eta hornik egan nien, bueno, Xabi Laduz, xala, eta... Hala, eta, bueno... Xalak buruz-buruko txapela irabazi zuenean, zer sentitu zuen Pampik? Ikara aizko pozo. Beti egaten nion, buruz-burure iraziko, berak ez zuen sinesten, berak esango du, baina ez zuen sinesten, eta irazi duelaik hori Bilbaon, ni urtuta, kontent, joan nintzen nunbitera ni garaitea, baina... Eta hausi aprobetxatzea komeni. Xaloak bi pilotarientzat, behon daizuela motilak, azze finala eskaintzen ari zareten. Xalaren sakea, txokoa. Aimarrek nolabait erantzun, aukera Xalak. Atzera dituen denak eman da. Boleaz jaso Aimarrek, Xala. Ezkerkada luzea indartsua arroa, eraman Aimarrek. Ifek aukera ordu, berriz ere atzera, gainera gurutzatuta, eraman Aimarrek. Xala, berriz ere atzera. Bolea zeutxe Aimarrek, bikain atze defentsa. Xala egurrean. Aimarren bolea biurria. Xalaren deja da. Eraman Aimarrek, ordu aukera Xalak eskuinez atzeratu. Xalak, Aimarrek eraman. Botea, kanpoan izan da. Ips Salaberri, Xala. Iparraldeko lehen txapelduna buruz-buru. Ips Salaberri, Xala, aurtengo 2011 urteko buruz-buruko txapelduna. Eta txapela, 2011 urteko buruz-buruko txapelduna. Pampi, ez dakit, kobratzen duen entrenatzailea den, ala ez? Beste kirol batzuetan entrenatzaile kobratu egiten dute, Pampi kobratu egiten zuen? Ez, Pampi beti bihotzez egin du, ez? Eta ni beti nahi nuen berriz ere berari zehozer eman, ez? Baina bera ez zuen nahi, ez? Bera beti hola egin du eta bueno, hola da, ez? Gero alaik ere atertu delaik eta ez nago antzi eta ez da horren gatik mintzu behar, baina ez, bihotza eta berak ere ikaraizko bihotza erakutsi nahu gero eta hortan ez da problemik. Bakarrik da maisu batek besteari zer eban. Iparraldeak azken urteotan bi txapeldun izan ditu. Zu eta González. Hala ere, Arrobia agortuz duala, esan genezake? Ba, uste, gaina frontoirako uste bai zein da lan hori, hastian aipatu dugun lan hori egiteko ni guain ez dute, ez dakit motorra ezantza pixkoat joan intzaitela, guain trinketeko gazte batzukin ari naiz, eta badakit ere hemengo eskola trinketekoa dela, ez da esker frontoian jokatzeko, esker paetean behar dela lan asko egin, eta ez dakit izango den beste maisurik, agian bai, Pedro Gomari. Batzuekin ari zara lanean, eta horietaiko bat hortxeatzean daukagu. Bai, hau da Batita du ikazu, trinketean nahi da, eta gor... Batita, ator mesedez. Ongitorri. Bueno, ze moduzko maisua da, Pampi? Lehenik uste dut maitagarria dela. Entrenatzaile baino pixka bat gehiago, bigarren aita bat bezala. Entrenatzaile gisaz uste dut entrenatzaile gogorra dela. Orain arte, ikasketak izan dira zure helburu nagusia, eta trinketean aritzea. Esker pareta bastartuta daukazu, dagoeneko? Oraindik ilusio apurremo pai. Uste dut zaila dela esker paretara pasatzea, orai pixka bat zartzen hainiz, gazteaniz, baina uste dut pasatzeko, Xalak uste dut 17-18 urte zuela,
ni baino 5 urte gaztea zen, beraz uste dut pixka bat zaila dela, baina zertako ez desafio batzuk egin, preparatuko niz. Xala eta dukazu ino du, plaza berri. Bueno, Xala eskuinaz eta dukazu eskerraz. Nun nahi duzu jokatu? Aurren edo atzian? Eske diferente da. Bai. Uste dut jokatzen aldutara aurrean eta bai ere zertako ez atzean. Edo bakarrik, edo bakarrik. Buruz Buruz burukoa, bai, buruz burukoa.